Kuna miren, hiru bertsu doinu eta neokilibrean kantatzeko gaia. Lehen aldikotz, bakarrik joan zira bakantzetara. Lehen eguna bukatzen ari zauzu. Lehen aldikotz bakantzetara, etorri naiz nire kasa, lasainen bilenta pixkanaka, larritzen joan zait arnasa. Bisitatuaz bi monumentu, museo bat hiru plaza, gida itxu-itxuan segituz, baina ez da izan erraza. Argazkiak Facebookera igoz, pasatu arren arratsa, errandezadan egi osoa, ez dut oso ongi pasa. Errandezadan egi osoa, ez dut oso ongi pasa. Bakantzetara joaten delarik, lagunik gabe norbera, nahi eta nahi ez so egin behar, norberak bere barnera. Ta hor barneko mamu guziak, bana-banaka atera, ta orduan bakantzen giroa, erori oida gainbera. Antxietatea anarik zion, fenomenoa ote da, besteen falta baino gehiago, norberegandik sobera. Besteen falta baino gehiago, norberegandik sobera. Arnasa larri ostalontako, gela ontan ez da giro, gida bota dut zakarrontzira, enaiz hor erranez fido. Baina onartzeaz bat lasaitzen naiz, hasi emeki astiro, hau gertatzen zait egi handi bat, erraten dudan aldiro. Autoa hartu etxeran zata, anoan emekiro, baina badaukat zer ikasia, ta itzuliko naiz berriro. Baina badaukat zer ikasia,